Edo, ongi etorri gure irrati saioa. Gaur, gonbidatu famatu batzuk ditugu. Mauriño, Real Madrideko entrenatzailea, Nadal, teniseko jokalaria eta Bisbal, abeslaria. Laster izango ditugu hemen, baina bitartean musika pixka bat entzungo dugu. Jadanik, hemen ditugu, Gabon! Gabon, Jon! Kaixo, zer moduz? Hasteko galdera batzuk egingo dizuegu. Nadal, zer moduz Erromako kopean? Bueno, nahiko ongi jolaztu nuen, baina finalean Jokovitzen kontra galdu nuen, baina nahiko posible Mau, zergatik galdu duzuen Barçaren aurka? Zergatik? Entzuten dut zergatik? Bueno, bai, oso txarra gana. Bisbal, zer izango da zure hurrengo esiko? Esan diozu? Buleria. Izango da bertxo berrekin. Nada, zein izango da torneotan jokatuko duzu? Bueno, Grezian jokatzea gustatuko ditzaigu, baina jokalari honan dute. Oso zaila izango da zuretzat, oso txarra zarelako, gu bezala. Ez esan alakari, Mauriño, joan kanpora! Zergatik? Kanpora, musika pixka bat jarriko dugu. Barkatu honengatik, Bisbal, nola egin zinen abeslaria? Txikian nintzenean nire lehenengo hitzak buleria izan ziren. Horrela nintzen abeslari bat. Beno, orain deiak entzungo ditugu. Rin. Kaixo, Josepe naiz. Kaixo, zer moduz? Ongi, Nadaletza galdera bat daukat. Nola izan altzara izanra? Abestu, erantzun beharrik, ez egin horrelako galderarik. Beste dei batera pasatuko gara, abestia entzun eta gero. Baldetu. Bisbal, noiz baitera gauzara esan tokitik? Egia zan, batzutan bai. Eta zer bat ari? Gutxi batzuk, kamaraldi, Jamaika. Horregatik zara intuko. Ez esan alako gauzarik. Kolgatu honik eta beste dei bat entzungo dugu, musika eta gero. Baina hon bat izan daitekeela. Zergatik esaten duzu eten biztek? Jokatzea? Indar guztiarekin ematen diogu. Gehien denbora bukatu da, eta ia irrati saioarena ere. Gure gonbidatuak agurtu, behar ditugu. Agur, Nadal! Beste
arte Bisbal. Agurtu gure partetik Mauriño. Beste bat arte entzuleo. Espero dugu gustatzea izana. Bihar arte.